Hor, pixka zen probatzea, ikustea zer mozten den, eta lehengo karrerak kontaktu pixka edukitzea pelotoiakin, askotan kosta iteala jokun sartzea, motorra sartzea, pixka borrokan sartzea, eta pixka probatzea zen gauza. Hartu ninjoan, lasterketa egun guztian ihesaldian egin nuen, lehenengo kilometroan ihesalditxo bat egin zen eta ja sartu nintzen. Hirurehun metrotara ikusi nuen meta eta esan nuen pentsatu nuen hori zela momentu egokia, hortik jo nuen, baina luzea egin zidan eta azkenean bitxirrindulari ni baino indartsu izan ziren. Gamia behin igotu zen eta hor ja dena puskatu zen eta nahiz eta sentsazio oso onak ez eduki, gero pelotoi horien ahiatu nintzen helmugara. Ihesaldi bat egin zen, 15 txirrindulari hori, orduan ni gamian jo nuen, atzetik aurrera sartu nintzen eta aurreko taldean kokatu nintzenean, garaipen aukerak ikusten nituen. Ihesaldian denak erasoa jotzen ari ziren, ni bi eraso joan nituen, eta Jonasek jotzuenean momentu batean joan zitzaigun eta hirugarren postua lortu nuen, oso pozik azkenean Esolbaskeko lidertza hartzeagatik. Eta gero hirugarren eguna asko gustatzen zaiten zirkuito bada. Eta baita ere ihesalditik, ihesaldia izan, indarrezindako korte bat izan zen eta oso gutxira geratu nintzen sartzeaz. Eguraldi txarra tokau zen, eurila, hotza, dana, eta azkenen ikusten niretzako honen egualdi horrekin eskapa notia dela eta beruen mantendu. Zirkuitoa bastante gure kondiziotako zen. Urkaregi puerte gotze genuen eta nola ez, hortik aurren pasagara zeon. Eta ez ginen aurrena pasa, baina aurreneko taldean. Eta azkenen gero nola ondo moldatze gehan esprinetan, grupotxo baten iritsita garaipena lortu. Argi bat bezala ez, ikusi genuen, nahiz eta kadetetan ondo ibili, ikusi genuen juniorretan ondo alginala ibili.
Hasiera baten nahiko motibatuta irten nintzen, euriarekin nahiko ondo nolako, bajaetan, gero hotzarekin ere bai apur bat lodi nagoelako. Iritsi ginen jara, hotza euria, astea olako guraldiakin zaila egiten dela. Baina, bueno, karreran zehar jo nintzen ikusten, pelotoitik jendea geratzen zijoala. Hotzan dize, nabarni zigoten pentsaten hain karriri nabela bukatuko, irazuk be pentsaten bane bizikletetik bajatuko nintzela. Natxituko igoeran negoela txuaskera kentzen eta zerro esaten. Tu, que estamos en carrera, que aquí está la carrera, no sé qué. Eta nire gatu nintzen, hostia, lehian nago. Egun guztia txuaskeroagaz, nabarni zen pelotoiko azkena nintzen, da laugarren postu eldortutie garaipen asko baino hobia bizen da. Ez nolako, inoiz espero ereinon, lasterketa baten podio bat egitea. Bigarren lasterketa afizionatu mailan eta hor aurreko postutan ikustea, eman zian motivazioa jarraitzeko. Dana oso ondo atara zan, egin moduen, denbora guztien gure intentzioa zan jente aurren aukitea, orduen binen hasi ginen erasoka eta azkenean sartu ginen zen 4 pertsona eskapadan. Aurrean bi gelditu ginen eta gero atzetik Ibai sartu zen eta azkenean hori eran ginen mendiko sarien ni pertsonalki eta gero helmugara heldu ginen 3 batera eta oso ondo. Zoritxarrez nire aitona hil zen. Eta, atera ginen irabaztera eta berari garaipen hori dedikatzea. Hasieran atake askokin lortu genuen pixkat kontrolatzea eta azkenean Ibai bilaterekin joan ginen. 3 buelta mila ziren eta bigarrenean eraso egin nuen. Eta, bakarrik joan nintzen, azkena bakarrik igo eta helmugan besoak airera jarriz. Apuruan nire apuesta egin nuen Santa Eufemian behan, eta bakarrik Zabal etorri zen nire gurpilan. Eta handik, nekien gontzu gara egan aguantatzen manuen taldeko askarren aintzela. Posizio batean joan behar nintzela, baina ez nuela gehiagi gastatu behar. Eta hor sartu nintzen biharren. Kidoan deukon zerro horre lantzateko oso harin jarri nabela nien, da gero azkenien nik lantzen hotzen Trujillo hori zerrak nire lantze beharrean. Ikusi nuenean apur bat mugituta zegoela, kanpotik erabaki nuen botatzea bizikleta eta ja lo que pasó. Ni sartu nintzen fuga baten oskitxegaz eta politiko beste bategaz eta hori karrera oso ondo organizeta egon zen atzetik, 3 ekipo fuertetarikoenak hau izorien dana kontrolaute. Orduen hasi ginean igoten, diferentzie labortutuen hasi zen eta gora aldu baino lehenago hartu oskuen. Banekien zentzuki izango ziren nire ribalak urte osoan eta hor konfirmazio bezala izan zen. Bilate eta Eleazarrekin joan ginen eta sprintera iritsi ginen. Nik 4 aldiz gelditu behar izanun. Lukas ero egin zala, Ibainez eta Aimarrek baita pintxatu intzutela. Kaida batzuk egon zian, ambulantzia gabe gatu ginen, karrera gatu zuen. Nei ja karrera lantzauta honen gelditza, fizikoki nahi paroioiek ez diate ondora egiten. Ere egia da atzetik txirrindulari pila sartu zira. De repente, 40 pertsona ginen ja pelotoien eta de repente 150 ginen. Da paresan, kafeina pastilla pare bat hartu da berriro la gerra.
Bagekin nuen azkenean karrera motza bat izan martzela gelditu eta gero, eta joan behar ginen altzen azkarrena txirrindulariak nekatzeko. Alkizako paso hortan pixkat hautsi izan, eskapa txiki bat intzan de bai, eta alkiza geisten pintxate nuen. Azkeneko 70 kilometro guztiak tiraka. Finisherrek bere jokue jolastu ban, guk ondo ekosi gendun, euren erruberan sartu gintzen, da gero eurek ritmo gogorra jarri binen azkenengo errepetxoan. Azkeneko igoeran taldetxo txiki bat gelditu ginen, jatxira egin nuen eta hor banekin garaipeneko aukera asko nituen. Mateu sartu zen, eraso bat jo zuen eta dena niri begiratzen ari ziren, ze azkenean bazakiten esprinean azkarrena nintzela. Etxebe ni baino harinagoa da bera bastante lamentatzen nengo da, ni bigarren postu bat galdu naben, baina Etxebe garaipena galdu ban. Bai, Milkurbasen beti zerbait gertatzen da, azkenean lehorra egoten denean ere, ez da ondo lehortzen, ze ezetasun handia dago leku horretan, orduan taldeak oso aurrean joan ginen egunean zehar. Elektrolabesak egin zigun azterketa guztia eta gero bakarrik zen 5 minutuko esfortzu bat egitea eta berantz zoru moduan botatzea. Etxebe hor garaien oso fuertegoan, gorantza ondo aguantetan ban da gero, beragaz heldu eskero danok dakigu ze pasaten den. Azkeniko egoeran oso ondo ni joan, erasoa jo nuen eta bakarrik joan nintzen. Bakarrik falta zitzaidan eskuak altxatzea eta berriatuan lasaitasun estra bat bilatu nuen, garaipena lortzen. Porten atrapena ben, banekin sprintera enabel aldu gure, orduen Lizarrara sartu pesain pronto, lehenengo rotondan jona ben 600 metro fartan, hor metro batzuk hartu nahi esan, da gero helmugaraino mantenduti hartu nahi. Behar genuen, talde bezala behar genuen, gauzak ez zijoazen gaizki, baina azkenen laboraleko taldekide guztintzat garrantzitsua zen garaipen bat lortzea. Eta, karreran guztien zehar sentsazio onak eukin itun. Lehenengo taldeen aguantau nuen ia bukaera arte. Pena azkeneko laberriko igoeran lehenengo taldea juntzitzaitela. Baina, bigarren talde baten sartu nintzen top 9.
horrelako lehenengo pasadi da gero kortien sartu zala, azkenien pelotoi erdien aukerak bertan galdu zirala, taldekideak nigatik kriston lan egin bien, da azken aurreko erraduran arte gurpilin jo nintzen jentia aurretik egon arren, da azken aurreko erraduran ik jona ben, aurrekoak atrapena bezan, barriro jona ben, da bakarrik jo nintzen. Korlan ja podium betiti oso postuen bat zanez, bakeiten azela eskaladore puro-puroa, da gorla moduko garaipen batek beste zentzu bat emoten txodanari, azkenien hor palmaresien ondo marketa paraten den garaipen bat da. Dendo genekin maila oso ona eman batzula. Horreko urten eman zuen kristo maila, etzun lortu profesionaletako postua, baina genekin bere maila izala. Eta taldea erritmoa gogorra ipini zuten, nik erasoa jo nuen eta irabazi. Euskaldun bateko lasterketa normal bat bezala eginen eta eskapada bat egin zen, 3 txirrindu egin dituen aurrean, eta beraz gu peletoien lasa eginen. Hori da, azkenean 12 ginearik lasterketa batean, taldea beti aurrean agertzen da, hori da taldearen filosofia beti aurrean izaitea, azken igoeran azkarriko zuten. Sergio aurrean txartu zen eta gero esprintean Europareok lagundu zuen eta badakigu Sergio nola esprintatzen duen eta irabazi zuen horrean. Esperientzia berri probatzea,
Da hasiratio ata ginen fugan bila, baina oso karrera azkarra zen, da oso zaila zen. Nahiko azkar gindoa zen, eta karretera erdintzion isleta bat ez genuen ikusi, eta lurrera jo ginen. Eta, hortik aste hortan eroriko izan genuen, urrengoan ebai usteet, eta hor temporadan alde iluna bezala izan zen. Azkeneko kilometrotan puertoa jatzen, fuga txiki bat beste batekin irtetza lortu non. Aia ginen puerto azpia, Jorgek esan du bezala, ekipoko beste bat tiratzen ikusi nuen atzetio da pixka horren molesta bintziten. Baina, gero azkeneko puertoa jautako harrapauzi batenen nire erritmo nigo non, oso igoera politie eta esperientzia oso politie. Hauki ginen Facundo aurran, orduen gure helburu bakarra zen atzean dana kontrolatu aukitea eta hasi ginen maioria taldekideen partez. Momentu zen ino horia aurrean zailan zana, eta gero guk azkenengo metrotan Iruro, Kiker, Bilate eta ni apurbeta zelera ginen, eta azkenean heldu ginen Inigo batera helmugara eta hori, kriston egun izin zen. Nei olako prologo esplosibok ez dizkit asko gustatzen. Nik eman nun alun guztie, nahiz eta jakin ez zala nire ezaugarrita egokitzen. Lehengo urtetikan ilusio askokin ni joan, desente ondo atazitzaiten. Kronuan nahiz eta denboa pixkat galdu nun lehenengoakin Paula Ostizekin. Gero bigarren etapan lortu nun juvenilen lidertza hartzia. Oso garbi neuken nun hausizteiken karrera edo nun zan momentu kritikoa eta ez dakit nola mentalidadez aldau nun edo eta hausartu initzen ni esaldi hortan sartzea. Ia azterrikamak bakoitzai bere lekun jarri zion. Hasiera baten Mireia Triasiken jo nintzen eta janoa hasi izan momentun hor jabea indartsua izan zen. Eta gero koronatzear neola edo atzetik zetorren Aliz Coutinhok harrapau intziten eta beha sartu zen bigarren eta bani hirugarren. Hasieran Paula kalde intzigun, baina igoera bukaeran harrapatzea lortu genuen. Hasi ginean esprintatzen ikusi nuen alde batea gehatzen zala. Eta egia esan, desente pixka eta harrituta ez, azkenean bastante deigarria izan zen netako. Ez zan oso gora izan, baina bai rekorri beraldetik desente exigentia zala denbora guztien gora bera zalako. Azkeneko aldapan gelditu nintzen, puntu bat gehiago falta izan zitzaiten eta bigarren taldeen sartu nintzen. Eta, azkeneko igoeran txirrindulari bat zijoan alde egin da, beraka harrapatu geniola. Alde intzigunean metro batzuk atea zituen, eta gero harrapatzen saiatu ginen, baina ez genuen lortu.
Lasterketa ez zen oso luzea, banekien lehenengo igoeran full gas egin behar genuen. Hasieratik ja Marko Martin eta bere taldekideak erritmo oso gogorra jartzen hasi ziren mendateetan. Iker oso eskarra da sprintean eta bigarren postua lortu nuen, baina oso pozik. Eta ja azkeneko igoeran Barbarin lau geratu ginen eta gero ja sprintean irabaztea lortu nuen. Olako nivela egon da, azkenen bakoitzek bere karta jokalago ditu eta talde txiki bat joan zen, lasterketa erdietan, eta erasoa jo nuen. Izena guztia zen helburua eta nik uste konplitu genuela. Oso azkar izan zen lasterketa osoa, errekorridua zen pizka bat nola klasiko bezala. Igoera sprint bezala zen, ondo egiten dut eta azkenean irabazi nuen. Niretzako azkenean hori sorpresa oso politxe izan zen. Ikusi genuen puntu handi baten neola, irasteko ez, baina puntu polit baten neola eta horrekin aurrean niretzako ere puntu positibo bat izan zen horrengo lasterketetako. Amaiur arte, bagekin nuen euria altzuela egin, baina oso eguraldi ona ari zen, beroa, denak ni uste mangamotzean joaten ginela, eta 2 minututan dena aldatu zen, kriston euria hasi zen, kaskabarra, hotza. Amaiurretik atera ginela, ni uste periodoia erdia zerbait gertatu ditzaien moztuta gelditu zela. Hiru txirrindulari aurrera joateko intentzioarekin, baina segituan Dani Criado tiraka jarri zen, itxi ginuen. Iesaldia hartu genuen, erasoa jo nuen, indartsu ni joan, orduan ez nuen kriston zatia ireki, baina azkenean diferentziak egin ziren eta niretzako garaipen hori beti espezial izango da, ez dakit profesional mailetan garaipena lortuko ditudan, baina egun hori niretzako oso markatu geldituko da bizitza osorako. Hasieratik ez zen esaldi bat oso formala egin, azkenean atake pila bat egon ziren, baina gero ziga igo genuenean, esaldi bat egin zen, ez dakitzen bat txirrindulari 12-15. Ni berez egun hortan nintzen eskapa ni jaizkibel arte beretzen zai pikazei laguntzeko, baina ikusi genuen 10ko grupo bat aurrera zijoala. Hanik esan laboraleko inor ez dago eta norbait sartu egin berkoa. Kilometroa ere, 200 metro hasieretan ataka honun eta goraino ritmo polit baten hasi nintzen, eta metaino. 5 txirrindulari uste dut jaizkibel goitik pasa ginela, baina Aitor Agirre 20-30 segundu aurretik eta ni jatxiran dena eman nuen ere, saiatzeko Aitor Agirre hartzea edo beste txirrindulariei tartetxo irekitzea, baina ezin izan zen. Bidasoako itzuli bat txikitatik ikusteten itzuli bat da, etxe albon dakauna eta enun espero inoiz olako lasterketa bat irabaztea eta gaina Hondarribin kale nagusian gora, ondila, niretzat. Irungo eta Hondarribitarrentzako oso kale nagusia famatua da eta oso momentu politare izan zen, zebazkina maiot horiakin joan eta jende guztia nire izena esaten oso momentu polita izan zen. Esaldia egin zen nazionalan lehen igoera ondoren, eta gero
Lehenengo eran atera ginen Lukas Towers eta Kortizokoarekin. Oso ondo eman genuen hasieratik, ritmo polit baten, da ikusi genuen grupua juten izala jendia eroitzen, eta gu oso ondo gaudela, eta gu ekipoko bat kenduta beste danak gauen. Ikusi genuen indarrez gaudela eta metaino juti esan helburua. Azkenean laboral kutxak lidertza bazun, kriston lasterketa egin zuen, oso ondo kontrolatu zuten kilometro guztia, esaldi bat egin zen, eta gu bitxirrindulari sartu genuen. Nik uste egun hortako netzako favoritu netako bat etxe bezan, da nik uste bilo gaudela elkarri bestei behira, denboa ganean. Azkarrik esartu nintzen kurba honetan eta ehorre egin nintzen, eta ondoren peletoia berdin oso azkar etorri ziren eta ehorri ziren hainbat txirrindulari. San Matzial bajatzen da kurba baten eskubitako kurba baten bustila zegoen da lurra joan nintzen. Orduan, hortxean esapustu. Bueno, hankak ezin zuten, podiuna salbatu nuen Unai Ramos esker, kriston igoera egin zidan, nire eta zain duzun goraka, gero terreno lauan ere asko lagundu zidan. Eta gero ikusi genuen goraka asko enitzala sofritzen da taldia nereke jarri zan danak, netaino. Ja, eta hortikan eroi nintzanetik metaino, danak nerekin etorri zidan. Si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, prends garde à toi. Hori da, banekin oso estua zegoela, ni meta pasan ez nekien hirugarren edo laugarren postua lortu nuen. Tu ne l'attends plus, il est là, tout autour de toi, vite, Eta omendin erakustaldia eman nuen, baina, bueno, beste karrera bat bezala zen. tenir, il t'évite, tu crois le vide et il te tient. L'amour est enfant de poème, il n'a jamais Eta, bueno, ja, larraitzen bertan nire ritmoa jarri nuen, gora eta, bueno, jendea kentzeko, arriskoak ez hartzeko, eta gero ja grupitxo handi bat joan ginen, eta gaintzen ja erasoa joan nuen, eta, bueno, helmugaraino. Je t'aime, mais si je t'aime, prends garde à toi. Si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, prends garde à toi. Lehenengo igoeran, sala bi txanpa moduen, hortxe egako ginen denbora guztien bat aurrean, eta atzetik bai mugitu ginen jentea arrastrau nahi ez gurean, eta orduen ibai aurrean txaioan zen. Eta azkenengo igoera zatitxu beten, aurrean txaioan nintzen, bakarrioan nintzen, eta justo ilmugara eltzean ibai eta gero ni sartu nintzen bedoztetik. Niretzako Santikutze urteko helburu garrantzitsuna zen,
euri asko itezun eta hola, eta ero egin nintzen, erorketa nahiko tonto bat, endun ez nik fizikoki, baina bai manilarra puskatu nula. Egun txarra, hotza, euria, kaskabarra, izan nuen erorketa bat 12. kilometroan, Europa dena utzi nuen, eskularruak, ez naukan ezer. Ikusi nuen disputatzeko nintzala bengo, eta kortetan sartu nintzen, eta bueno, bai ontzan iesaldi bat, 15 pertsonetakoa hola, Ibañez, Ilia eta ningen dela. Eta bueno, ematezun horrek itxura politxa zeukala, baina gero, 2 minutu eta igual iritsi ginen, o minutu eta erdi inguru hartu genuen. Baina bueno, gero uste polti jarritzala atzetikan atope eta harrapa hoin gintuzten. Saiatu ginen iesaldi bat iristea, zego azkenean nire bertan ez genuen konfiantza nola genuen iritsi metara, baina bueno. Penak abiak garaipena lortu zuen, azkenean nire ezin nion goraka jarraitu, nengoan hotza asko eta hankak ere nekatuak, baina bueno, txirrindularitza ez dira egun guztiak onak eta oso pozik nire buruarekin egun hori aurrera eraman nuelako. Gauko lehen igoeran jadena puskatu zen, eta nik oso fresko nengon. Hurrengo igoeran estikada bat jo nun, eta gero jaitxeran erorketa bat egon zen atzetik, eta hori uste dut pixkat benefiziatzu zidala. Joan nintzen Ruben Rodriguezekin, biok batera, oraindik geratzen zen helmugaraino uste dut 60 kilometro edo holan, pixkat gutxiago agian, baina bueno, biok batera oso ondo moldatu ginen. Ruben ostikada txiki bat jo zidan eta ikustean oso ondo nengoela eta aguantatu nuela, erabaki nuen nik beste bat jotzea. Eta atzetik dena puskatu zen, ja talde tropela esen oso handia, igoera hasi baino lehen esan zidaten 33 segunduko tartea nukala, eta esan ja goraino, ja ez naut harrapatuko. Eta ez nuen espero hain malda gogorretan irabaztea. Gero ja ikusi nun maldak asko gogorrakoak direla beste lasterketa batzuetan. Urteko helburua nagusia berez ezen egun oso ona izan, ze Castellonek eta Towers oso indartsu ibili ziren eta guk atzetikan ibili ginen. Guk hartu behar izan genuen pelotoien, behin itzear pasata, Ibarren hola, ja elgeta aruntze ja tiratzen jarri ginen. Elgeta jitxe eta gero elorrion edo, hoia ataketa hasi ginen, taldeko danak eta Lukas juntzan aurrera beste batzukin. Eta bueno, hor ja bai, Lukasek kriston exhibizia inzula. Isua gora, uste 6. o 7. pasa nintzela, talde aurreko taldean. Jaitxiera eta gero Lukas aurretik zijoan eta atzetik 10. talde bat joaten ginen, baina azkenean Kortizok ez zuen nahi talde hori aurrera joateko, ez zuten releborik ematen eta beraien aukera bilatzen zituen. Esaldi bat joan zen, berako lasterketako errepideak nahiko kurbak dauzkatnez ez duzu inoiz ikusten iesaldia. Eta gero, bi maldatxoak zeudenean Iker Bilarrekin lehenengoan ja erasoa jo genuen. Gomez beti jo zuen, ni atzetikan joan nintzen eta biak erreleboak ematen helmugarte. Eta azkenean garaipena lortu nuen, baina bera ere garaipena merezi zuen.
Dena utzi izan, pelotoi guztie, eta bueno, lortu nuen aurren jutea. Karrera hortan gelditu nienla ambulantzi gabe, eta azkenen entzuna buelta bat kendu. Eta bueno, horrek azkenen intzona zen, atzeko pelotoia nola meta zen, astea tiratzen eta guri harrapatzeko ez. Eta azkenen esprinen bukau zen. Durango neuken kristo neualdi txarra, miserie pasa genuen. Eta azkenen izan zen maila handiko lasterketa. Azkenen miota, nahiz da portua izan, azkenen pelotoiak errexe aguantatzen duen subida ez. Bigarren tramoa baitzala bakoitza bere tokin jartzen dion leku edo igoera hori da. Azkenean etxeko lasterketa, taldeko lasterketa, aprobetxatu behar genuen. Taktikoki jokatu behar dira lasterketa horiek, ez genuen nahi iesaldia dena apurtu hasieratik, gero atzetik ere bai taldeak, tiraka hasial zituztelako. Gero, azkenean ikertanik joan ginen aurretik, baina oso goiz joan ginen uste dut, pixkat gehiago itxarotea egokiena izango zela. Eta ez zen atera guretzat, baina taldearen txat Lukas dago ez errematatu zuen, hasi que oso positibo. Erostarberi esan nio, jarri nire atzean, esprintan lagunduko dizut, eta azken kurban sartu nintzen pixkat apuratzen, eta ikusi nuen tarte txiki bat ireki nuela, eta esan nuen topera ja mugaraino. Egia esan, saiatu ginen, baina igual saiakera gehiagi egin genituen, ez genuen burua hotz mantendu eta prezipitatu egin ginen, baina gero faktura pasatzegun nola ez.
Denboraldi honetako helburu bat zen, egia esan da, oso ondo prestatu nuen. Lasterketa neutralizatu egin zen eta behin berriz lasterketan immunitatik berriz Gomezetanik hainbat erritmo aldaketa. Eta bueno, gero ja asterakoan gogoekin ja gauden guzti uste dut eta Iker Bilarrekin saiatu ginen pixka bat aurrera egiten, baino ez zen inora llegatu. Ihesaldia hartu genuen eta beste ihesaldi bat egin zen, non ni sartu nintzen eta nahiko ondo ulertu ginen, baino behin lezaun pasa genuen Gomez sartu zen. Saiatu behar nintzen nire erasoa beharrezko momentuan egitea eta hori egin nuen. Eta lezaun justo mendatera llegatzerakoan erasoa jo nuen eta beraiekin egotea lortu nuen. Asko errekuperatu zuen lezauneko jaitzieran eta eraulen eskularruak kendu zituen eta esan zuen, bueno, sogoazten da. Eta beti jo zuen. Bakarrik joan nintzen eta gero beste bi zetozten nire atzean, baina muro igotzean. Banekien garaipena lortu behar nuela eta disfrutatzera helmugaraino. Amurreko lasterketan kortak egon ziren eta ikusi nahi momentu batean aurreantza joan behar nintzela, ze aurrean korte bat egon zen eta hortxe egon behar ginen bai edo bai maioria taldekoan partez. Eta orduen aurrerantza joan nintzen, sartu nintzen horko kortean, hortxe egon zara nire taldekidea Eki Uriarte eta Lezamako aldatzan arrankau nauen eta hortxe joan nintzen Aimar Quintanagaz eta Ruben egaz. Eta urrungo pasadan barriro saiatu nauen, ze azkenean asmoa zen Ruben hortxe soltetea, betik hasi nintzen topera, zinezkoa izin zen, eta gero hori saiatu nintzen alik eta momentu guztietan berari sorprendi dutea, zinezkoa izin zen, eta azkenean helmugara aldu nintzen beragaz, eta oso konforme bigarren postu egaz, ze ezin zen askorik bez. Lehenengo egunen helburua garbi zeon Nafarroko itzulin. Autokaravanan esan nuen, azkenen kaja 2 urte zegoela irabazten. Eta aurten ere hori izala helburua argi zeon, ez? Guesek esan zigun, Iliakin irabaztea zala helburua. Pikaza sartu gain du kortien, atxien lasai, da pena errematati ez lortu egun hortan. Nik uste danok tiratu genuela oso fuerte, baina igual bai ni nintzela kontziente oso indartsu negola.
eta hori, bai, baina oso ondo tiratu genuen egun oson zehar. Ze ustetik esaldik 3 minutu terdi hola bazitula, eta hasieran tiratzen jarri ginen ez genion denbora ikentzen, eta gero ja bai junginala gutxinaka denbora kentzen, eta nik uste iesaldin geratzen azkena 500 metro faltan edo hartuko nula. Banekin oso ondo helmuga zein zan da horregatik lortu nahen horre sprinterrakaz postu txukun bat itie, bai azkerien oso egun lasaile da eta sprinter peto-petoek garetik paskaten zuen. Gupagenekin oso etapa gogorra izango zala. Jan gu gaixo geneukan, gaixo jarri izan aste hortan, eta bueno, hori guk genekin, baina beste taldek ezekien. Eskendun espero gero Alex Diaz ekipoko fuertien izitia da batez beste bizek hainbeste faiatie. Halako baten Mikel Untziatan izartu ginean baten, eta atzabaitu nonen eta pelotoia erabat geldi zola ikusteakon, esan nion Mikeli atope tiratu hartzala. Ibainez eta Iliani esaldea hartu genuen, eta ni behinan neola atope jar ginean, eta bagordi berarte topera junginan. Ondino karrera asko paraten zan, kontu eta finixerrengan konfio gendule, batzutan talde moduen faltaten jaku guk gure lan itie. Finixerrek ekosi nien Carrasco zezala bere mailan egon, tire itxiban, fugak bagordirantza bajatuten 30 segundutik barriro minutu terdire igo ban, da holan heldu zen karrerie. Nik jo nun, 2 terdio 3 faltan, atakatu nunetikan eta artea zabaldu nunetikan. Helmugar arte, ez dakit izango zian 8 minutu, baina nahi ordu bete bezala pasitzaen. Ez dakit, ni mentalki ondo aurkitzen nintzen, konfiantzakin eta hola, eta hori, fisikoki baita ere ondo. Baina batez ere konfiantza asko nuken taldean gan, eta bueno, gero erakutsi zen kriston taldea geneukala ez. Bai, Alexek hori, azkenien lehenengo garaipen fuertin ikusteot bera darantzat izen zala, maiotak dekon motivazio horrek bainderra asko emotetzu. Artesiagan hor bakarrik gelditu nintzala, baina bueno, azkenen hor gorak azan eta hor nik erantzun behar nun. Eta egia esan Kortizuk bai jarri zela ritmo oso gogorra betikan, apustu hona zuen. Bai, gordin da bai Artesiagan azken 500 metrotan paretan nintzan, enekin sufri duten. Sailkapen nagusia aparte etapatzen jokon, baina hori, ematen bakarrik jendea sailkapen nagusien zentralentzala, ez? Eta bueno, azkenen Estremadurako Alberto Albarzek atatu zuen. Holango talde txikitan askotan pasaten dena da, ez? Batek bakarrik ezin dauz beste zazpirek defendatu, askotan apurbe loteria da. Bai daue norberanketan nor taldetxu hortan egotie, bai taldetxu hortatik irebazle ateratzia askotan oso zaila da loteria kontua.
eguna ondo hasi zen, ni oso lasain egon, konfiantzakin, nik kontziente nintzen nire bizitzako karrera lasterketaik garrantzitsuna zena, baina inoiz baino lasaiago neon, talde oso ona neuken, eta batez ere ibainez neuken. Bai paraten jatzu, hori apur bete sapore txar hori ikusita hain talde indartsua izan da, talde moduan hoberen izan da, hoberenak izan da, etapa garaipen bat lortutie, itzulia eramatia lortutie, Nafarroko txapelketa. Agian denboraldiko egun politena izan zen, ez nuen espero egia esan da, Nafarroko txapelduna izatea, nahiko nibela zegon. Lehen momentutik eskapada bat egin zen, non Xabi Sasko, talde desberdinetako txirrindulari asko sartu ziren. Hogei kilometro faltan, erasora joan nintzen. Xabi Sasko atzetik sartu zen, eta eraso jo zuen, eta Gomez eta ni begira geratu ginen, baina Xabi Sasko lasterketa irabazi zuen. Ni eraso jo nuen, eta bakarrik joan nintzenean ikusi nuen Gomez ezela nirekin ateratzen, eta esan nuen, jode. Han nuen Nafarroko txapelketa irabazi eta lasterketa ere, baina bigarren postua. Genik egun ez ginela indartsuna goraka eta beste modu batean saio behar ginela, eta kepatanik hasieratik jo genuen, ondatea zen. Beti jokau izan dugu erasokor, ez geha izan gordetzen ibiligan txirrindularik. Itxegin genuen Euskitz edo Markel edo Garmendia erasoa jotzea. Iesaldi hori 2 minutu edo 2 minutu eta piko hartu zituen, eta konfiantza handia zeukan Euskitz irabaztea. Hasieran denak ondo lortu ginen da tartea lortu genuen, eta barbari gainen lehenengo aldiz gogoratzen gendunen erabaki non beraka jotzea, eta Euskitzetan nik alde egin genuen. Eta gero bigarrengo barbari natea zizkiten 15 segundu, eta ezin izan hon itxi, goitu era.
pizkat forman negoen, eta han ikusi zen, iesaldian, ez dut gogoratzen ondo, baina uste 20 pertsona ginela, edo 15 pertsona nako zer. Ni ondo sentitzen nintzen fisikoki, baina beti aberi bat, zulatu bat, zehose izan nun karreraro, eta enitzen nahi bate disfrutatzen, eta gaina azterketak garai hortan izan ditun. Da, etzan izan garai erresa. Da, justu Irungo karreran atean nintzen iesaldi hartzeko helburuakin eta disfrutatzen saiatzeko helburuakin. Eta lortu nuen iesaldin sartzea, denbo hartu genuen eta iesaldi bastante potentea zen. Eta halako baten berriz beste karrera baten beste zulatu bat izan nuen. Eta saiatu nintzen aldan bezala bueltatzen, baina ezin izan nuen eta bizikletan segio ez zalantza handikin ditun. Inguruko jendekin hitzein da horien esker disfrutatzen saiatzeko helburuakin segitzea erabaki genuen. Egun komplikado izen zen, jauzi nintzen, karrera hasikeran, mende godez, 20 piko puntu, da enaben pentsaten jauzi nintzen momentuen karreri bukatuko noenik. Da, azkenean fugeia jundagon zen, apur bete zendaztuzten medikuek. Izaldean 3 ginen taldean, 3 edo 4, eta oso indartsu ikusi nuen nire burua. Gina eta eritxulegin responsabilidad hartu genuen, nik uste atake on bat jo nula. Aritxulegin gora alestopin jarri izan, trigo izen zen jarraituteko kapasa izen zen bakarra, azkenien Nafarroatek biek oso pedal kolpeonagaz etorri ziren. Lau laborak euden, baina indartsu egia zanez gari eta biok. Eta hasi ginen atakatzen, baina kajakoek ere oso indartsu zeuden, orduan holan izan zen. Kajako bat bakarrik joan zen, atzien dana begitu ziren, da ni aldu nintzanean gaztak esan liderrantzako tiritu bida. Hor geneukan biztan laboralizon tiraka atope, baina hori guk esaten genion atope juteko, azkenen momentu batzutan gerturatu ite ginean, beste batzutan urrundu eta. Iker Perezek espan ondo neurtu metia, da nik hortxe Ruberia sartu natzen. Addoglio fuoco gocce ma si fugge e lascia sta e non te copri a priesse non te struglie solo a guardar Jannon coppa jammaya Jannon coppa jammaya Culicula Jamma, culicula
Urkiola bagenekien ez nagoela egoera honean, ebaua etortzen zelako, selektibitatea. Gu jakin ginen Odei oso fuerte egon zala, eta bere lana zala ahalik eta gehien gordetea Urkiolako igoeran indar gehienekaz heldutea. Esentzatxoak oso txarrak neukan, lasterketa osoan. Erritmoa ez zen oso azkarra, baina erritmoa ondo zela. Jo eta gero, ikusi nuen Odei nirekin joan zen, eta sprintera iritsi gara, eta Odei azkarrago izan zen, eta indartsuena. Bigarren postua lortzea Urkiolako igoeran postu oso ona da, eta ere irabazi nuen euskal klasifikazioa. Hasita seitu ni esaldi bat intzan, nik saiatu nintzen hartzen, baina hasierakoa ez nuen lortu hartzea. Rasripettila siete forti al mio comando tutto qui sta. Rasripettila siete forti al mio comando tutto qui sta. Fai la risorsa, poi del mestiere, con la donnetta, col cavaliere. Eraso asko egon zien, da halako baten iesaldi bastante potentea intzan, eta ni ondo sentitu nintzen, da metaino iritsi ginen. Ikusi nun hor eskapa formatzen aizala, eta ni izan nintzen azkenetakoa sartzen, baina ikusi nun hor repetxuan topein da eskapan sartu nintzakela, eta gero grupo hortan azkenean egie da sprinterrak zeudela, baina etzegon oso kontrolauta, saiatu zen Telkomeko bat eskapatzen eta hola, baina ni saiatu nintzen ahalik eta hoben sartzen kurban, lehenengo sartuan nintz, igual postu behar lortu nezaken, baina azkenen rueda horiek zian garrantzitsunak, banekin Diego markauta zeukala karrera hoi, eta azkenen ikusi genuen nola atea za. Metatik lehenengo pasuan, idatzeko bidean hor gaixi kolokatuta harrapatizu digula txirrindulari batzu, eta hor aurrian talde bat juntzala, eta hortikan Paula kalde intzulat. Paula atakatu eta nintzen, baina gero atzetikan talde bat gehatu ginen, da hor atakatzen saiatu ginen bastante aldiz, baina ezin izan genuen eskapatu, eta azkenen meta talde hortan iritsi ginen. Eta orduan etzan lortu pelotoia puskatzea beste urteetan gertatzen den bezala, eta azkeneko portu arte pelotoiak aguantauzon, eta gero azkeneko portun dena utzi izan, eta bakoitzak dauken mailan arabera dena utzi izan, eta hola iritsi ginen eta. Eta Tolosara pixkate presio gabe juten nintzen, 20 kilometroen edo jo nun, eta hortik nik uste momentu oro topera jo nintzela, eta hori. Baita iesaldin zerenak ondo tiratu zuten, ondo konpondu ginen. Urrutitik jo nun, azkena atea eta velozidadekin, inertzikin, eta azkenen hori, iraztea lortu nun, Eta nik uste baita horrek konfiantza asko eman zitela, nire sprinta azken urtean nahiko lotxagarri izan da.
dena batu zen, berriro beste ihesaldi txiki bat joan zen aurretik, Lucas Towersek erasoa jo zuen atzetik, eta ja dena uste genuen gure aldera geneukalan, eta bapatean motorragatik Lucas Towers erori zen, Jan Castellonek ez zituen ja aukerarik esprintarako. Nahiko forman iritsi ginen, eta aurreneko prologo esfortzu motzak ondo ematen zaizkit, orduan hor disputan eoteko gai izan ginen. Hektorrek 2 segundu bakarrik atea zizkidan eta oso gustua gai. Bigarren etapan muru handi bat igotze genuen eta pixkat kontrakostarretik juntu zaiten eta hor segundu batzu galdu nituen. Eta hurrengo etapetan bestei aurre egiteko edo eusteko behintzat gain itzala. Andoaingo lasterketa bagenekien aurreko urtetik kaos bat izango zela eta gainera euriarekin bagenekien momentu guztietan aurrean egon bar ginela. Eurikin ez gara bat gaizki moldau, anoetan ikusi nun gorputzaldi hona eukitzen nula olako egunetan. Ezin zinenak ukildu eta hankaltxatze zon bakoitze eliminauta egitze zen karrera bat zen. Aurrean egotea saiatu ginen egun osoa, gero Hektor bere erasoa jo zuenean saiatu nintzen berarekin joatea. Berarekin joan nintzen, baina gero tropelean indar asko zeuden eta ezin izan genuen ihes egin. Postu fuerte bat bota genuen eta ez genduken ez ergaltzeko, lehenengo egunetik garbien duken bigarren etapa hori izango zela itzuli hortako helburu eta esan daike atea zela ni aldedo eta iritsi ginela hortxe justu, baina ospatzeko lain. Gipuzkoako itzulian nituen opzio guztiak galdu nituen eta orduan nire taldeatan aukeratu genuen Legazpin topera ateratzea. Lehen momentutik erasora joan nintzen eta Toni Ramirezetanik bakarrik joan ginen, baina Gabiriako mendate hasieran atzetik sartu zen liderraren taldea eta hor bukatu zen nire Gipuzkoako itzulia. Azken egunean 1000 alde saiatu nintzen, Lierni egora pixka bat joan nintzen, baina gero bera jaitsieran harrapatu zidan. Gero Gabirien berriro saiatu nintzen eta Gabiriko jaitsieran baita ere. Eta gero berarekin joan nintzen eta ez zen geratu, baina Obanoz, Gipuzkoako itzulia eta gero Espainiako txapelketak baino lehen. 5 itzuliko lasterketa zen. Lehenengo itzulian, lehen momentutik desastre bat izan zen, jende guztia erasoka, baina behin lehenengo itzulia pasata, talde handi bat joatea lortu genuen, ondo ulertu ginen, eta azkeneko itzulian topera eta helmugako esprintean lehen postua lortu nuen.
Javier Ibañez beste martxa bat jarri ban, bera bakarrik junzan, modu autista, da karrera guztie bakar-bakarrekin man, ekipo guztie erreminte gendun tirituten, da kasi atrape bez. Hasi momentuen, mundu guztien niri pare jaten begi duten, oso sastiro egon gendun azken rampar arte, Rafa joban, bere erruberan sartu nintzen, da ni baino harin egon bazen azken 500 metroak, ez da besterik. Karrera oso gorra juntzan, hasieratik karrera eroa eta eraso askokin. Eta girgilan ongora taldetxo batek aurreen genuen, eta lasterketa disputatzeko leku hortan egon nintzen, bai eraul pasata, azkeneko momentuaino lasterketa irabazteko podiumeko lehia hortan. Tomas Miralles Rias Baixasekoak aurrea entzun, eta atzetik 5 txirrindulari gelditu ginen. Denboraldiko lehen top 10 lortzea pausa handia izan zen niretzako. Metaltxean puño bat eman nion mandiarrari, de alegria eta polita izan zen. Iesaldi nahi nuen da kastaketa hitziten, da gu nirekin iesaldira joango ginela. Nivel asko zeuden txirrindulariak sartu ziren, guk 2 txirrindulari sartu genuen, orduan hortik beraien konfiantza genuen, Caja Ruralek gero tiraka hasi zen pelotoian. Pentsa genuen meta iritsiko zala, baina azkenengo kilometrotan harrapa bintzegoen eta ezkinen iritsi metaino. Pablo Kriston lasterketa egin zuen, Mandubi gora iesaldia hartu genuen eta Kriston erasoa jo zuen. Hola gora berriz Pablo erasoa jo zuen, distantzia pixkat hartu zuen, baina banekien ondo iristen nintzela, garaipena nuela eta taldekiek niregan ere konfiantza asko jarri zuten eta azkeneko kilometroak tiraka egin zuten eta orduan niri bakarrik errematea jartzea falta izaidan.
ja raterako aproximazion oso ondo ikusten dela taldeak intzun lana, ze nik uste Karbaiedak hor kriston lana intzula, ze taldek azaltze zian eta beak hor jarritzezun. Hori Ikerre hasieratik hasi zen estutzen, betikan, eta behin Iker kenduta Janek atakatzezun Nir Jimenokin. Biak juntzian, bai ateazala jendea baien bila, Gantzabal baita, ni beakina juntzen, gero hartu ziguten eta hola. Janek irazta lortu zuen, nik laugarren inun eta gero nik uste bai Lukas eta Jofre lehenengo hamarretan sartu zela biak, eta ez horren oso gertu geldituko zian. Oso politia ez, azken garaipen bat partekatzea, batera heltzen helmugara, eta hori, ezagun askon aurren, eta oso politia izan zen. Muro horietan niri gustatzen zait horrelako erasoak egitea. Eraso ez oso luzeak, baina bai batio asko mugitzekoa eta Urkaregi, Inarra eta Egoilizarraga joan ginen eta behin Etumetara iritsi ginenean Inarra eta ni bakarrik joan ginen eta mendatea bukatzen eraso bat jo nuen eta helmugara bakarrik iristen zen. Lehenengo egunean ihesaldi oso luze batean sartu ginen Hektorrekin, Odei Muñozekin. Bereekin joatea lortu nuen, baina ez dakit zer gertatu zitzaidan, ze behin Lunbierrera iritsi ginen, nire gorputza pum egin zuen eta gero tropelan nahiko lasai, baina hori. Ez baldin baduzu arriskatzen ez duzu ezer irabaziko. Baina, nahiko aire jotzen zuen eta asko gostatu egin zen. Eta azkenean atzetik Anpo eta KH7 taldeak tiraka egon ziren. Arangurenen ni ez geratzea lortu nuen, ze indarrik gabe nengoen iaia.
Denak nahi genuen aurreneko etapa hartan ondo geratu, albaldin mazan lider jartzeko. Eta nire taldekide Ekainek oso ondo lan egin zuen, baina momentu baten ja esprinta biren kendu zen eta ez nuen oso buru hotzakin jokatu eta bastante urrutitik jo nuen. Horren ondorioz, Hektorrek igual bukaeran pasatzean, baina ez da jakiteik ez da ze pasako zen itxoinez. Muro batera iritsi ginenean, berriz Hektor Gomez eta Muñoz joan ziren, Goñi gora hirurak elkarrekin egin zuten, ihesaldia zegoen baita. Ez ginen ulertu aurrean, ze Odeiek ez zuen tirat, bakarrik gurpilan zegoen, Goñi hasi baino lehen, eta erreleboka ez baldin baduzu pasatzen, ez dizugu helmugaraino eraman behar zu hor atzean erreleboka ez pasatzen. Eta saiatu ginen Hektor eta ni aurrera egiten, baina ja ailegatzen da momentu bat gehiegi egiten ari zarela eta bestea oso erresaturik dagoela. Eta ihesaldia harrapatu genuen, gero ez zuen inor tirak egon nahi, eta azkeneko kilometroetan harrapatu ziguten, baina hori ikusi zen zeintzuk izango ziren itzuliko indartsuenak, eta bakarrik alde hori positiboki atera behar genuen. Lortu genuen ihesaldi hon bat hartzea jende honekin eta aurrera jo ginen. Denbora guztien saiatu nintzen aurrean saio baten, eta momentu baten hartu nauen korte bat, eta gero horko kortetik beste korte bat egin nintzen zala aurreko grupoa izin zana, fuga, eta hortxe aguanten hauen alizin hauen guztie. Agian nire bizitzako pajararik handiena. Ibero handia egiten zuen, burutik ez negoen oso pozik eta burua gaizki dagoenean hankak ere gaizki daude. Eta gero betik nahiko ritmo gogorra jartzen, hasieran Hektor pixkatatzean geratu zen, baina gero gurpilean egotea lortu zuen. Pena bat Odeiek pintxabin zagoela eta ezinezko ezin jako aurrean saio batea, generala horko egunean joan ezin jakolako eta izan galditean egunik bez, generala barriro buelta emoteko. Gero ihesaldia Belaskoain baino lehen hartu genuen. Belaskoainen nahiko atake egon ziren eta grupitxo txiki bat joan ginen. Eta justo undianora ailegatu baino lehen, aztainean pixka bat errepetxo bat zegoenean Ander Otegi saiatu zen, baina ni nahiko ongi erreakzionatu egin nuen. Gero Hektorri pixka bat erresponsabilitatea utzi nion, berari zeukan abantaila kentzea, eta gero esprintean irabaztea lortu nintzen nuen. Oso zaila zen 10 segundu kentzea, baina hasieratik lehiakorratea ginen da korte asko intzien. Ekipoa hortan txikitzatea zen. Hasieratik eraso asko egon ziren, talde oso handi bat egin zen hasieratik, eta Hektor eta ni pelotoitik erasoa jo genuen aurrean egoten behar ginelako. Eta antzean tarte asko egin zen, eta saiatu ginen Hektor eta ni aurrean kontrolatzen. Larraga baino lehen Kepa, Inarra eta beste txirrendulari batzuk joan ziren. Eta Larragan iritsita, ni esan nuen hori ezin zela horrela joan, ezin zela horrela Iruñerriko itzulia bukatu behar. Eta jo nuen, ni Adur eta beste txirrendulari bat joan ginen. Jentek esaten duen bezala, la fuga intzan. Lehenengo izanekin proba gendun,
eta harrapau gendunen gehiengoa ginen, nik atakau non. Hasieran ja lertuta neon, baina ez dakit nola aguantau non, indarrak etzeren lekutio batean itun, eta metaiatza lertu non. Iruña sartu arte non ikusi nire gure irabazlez, han repetxotan da bar, haize joiten zon da lertutan ijo, baina ikusten ontarte bat zehola, eta behin Iruñako kaletan sartuta atzea behitutako kotxeek tarten ikusten itunen irabazle ikusi nintzen. Eta saiatu nintzen azkeneko maldan, zaldi zurian segundutxo bat Hektorri kentzen, baina ezinezkoa izan zen. Ondo ikusi nintzen eta probatzia erabaki nun. Egia da enula kolaborazioa lortu beste taldekidean aldetikan. Orduan, mendiko saria eta tarteko sprint espeziala pasata geho, erabaki nun gelditzia eta atzetik zetorren talde txiki batek harrapatziak. Azkenean karrera bukaeran nintzen laukote bat, eta horiek iritsi ginen esprintean. Esprinten leire eta irati eta, bi irati irabaztea azkenen, horiek azkenen esprinten ondo ibiltzei eta taldeantzat poztasun handi izan zen. Eskapatuta ibili nintzen da gero iratik atzetik harrapatu ziten. Hasieran Izaro aurrera juntzen, baina gero gehatu zanean nik aurrera itea erabaki nun, eta bai Maierrekin jun nitzala aurrea. Baina gero behar liderra taldean zekanez, enekan kolaborazio eta azkenean atzeko taldeak harrapatu zigun. Izaro etxarrik atake forte bat eman zuen da ez zan inorratea eta azkenen bakarrik iritsi zen. Peloteak geldi zionez, Izaro arrankatzea erabaki zuen, taldeak izan bezala, eta inorrek ez zuen ez reakzionatu, meta iritsi zen. Pixkata izia jotzezula eta esan zigoen hemen dakazue aukera, topea jarri tiratzen eta peloteia puskatzeko aukera dakazue eta hori intzun Izarok. Nik uste inorrek ez dura espero mugimenduei, baina haizea zehola ikustu zen orduan, ondo kolokatzea importantea zen. Horien da hasieraino Izarok krono bat bezala egin zuen, topea juntzen horreaino, eta horien da hasieran ni jo nun eta lauko ez bosteko talde txiki bat jun ginen. Han jo zunean tarte pixkatirik izula. Ustet eskapada hortan deno saiatu ginen, ane berastegi baita saiatu zen, eta lortu zuen pixkat tartea teatzea, baina gero azkenen berriz harrapatu genuen. Eta bost iritsi ginen, eta adokinen sarreran jotzia erabaki nun, eta goran eskukaltzaltzia lortu nun. Aurrean txaian nintzen, erantzun zuen bakarra ezin zen jande, eta azkenean beragaz aurrean txaian nintzen, eta gorantza egoten zan zati guztietan, saiatu nintzen aurrean txai baten, eta hola ezin zen aurrean txai baten nintzen, solta biten hautzen,
da gero berak planoan indar gaukit zauen eta hobeto joaten zan ni baino, eta azkenean helmugaratzeko 500 metro falta zirenean hartu indozten eta sprintean bera fuertea izin zen. Kriston beroa, guztientzat kriston beroa, 46 gradu markatu zidan Garminak. Pablo ni eta bi Agirrek egon ziren, Aitor eta Niko, eta batean estaniz agertu zen, hor llanoan. Pablo estaniz bakarrik geratu ginen, eta izan zen hori, ez dakit, me quedaba en todos lados. Eta ez dakit, hor ja bilatu ertan repetxoan Pablo ondo josun eta distantza hartu zuen. Bost joan ginen aurrera, eta han ja konfiantza neukan nire buruan. Bai, azkenean igoera labur eta gogor bat da, beraz behar da izan indar asko eta puntxo asko. Nik lortu nuen nire ritmoan egiten erdira arte eta gero esprintea saiatu nintzen urrunetik. Nekien amaiera ona zela niretzako eta konfiantza neukan eta holan egin nuen, irabazi nuen eta oso pozik. Bai, hori da, garrantzitsua zen txirrindulari asko sartzea horrean eta erakustea zine talde indartsua ginera eta denek gaitasuna genuela postu baten edo garaipen baten lortzeko. Sergio horrelako helmugetan oso indartsu dago, taldetxoa iritsi zen eta bere esprinte indarra egin zuen eta irabazi zuen eta dobletea lortu zuen gainera. Justu kontraan joan zen guztia lasterketa horretan. Ihesaldi bat egin zen, 20-30 pertsonetakoa, eta gomurrekoek eta finisher taldekoek maioria ziren. Orduan joan nintzen pixkat kontrara, baina eskerrak han Agirre zegoela eta Agirre kriston lagundu zidan. Eta izan zen, Pikaza esan duen bezala, pixkat kaos, ihesaldi gogorra joan zen aurretik, eta ni los indartsu zegoen, trebak ere bai, gainera treba taldekide asko zituen hori esaldiak. Lasterketa osoan gora eta beraka aritzen ginen, peletoia ustutzen hasi zen eta azkenean atera ginen grupo batekin, txartu ginen horrean, eta hor ginen berriz ere gomurreko lau, gero berriz atera nintzen txarri horrekin eta bi gomurreko ginen horrean eta saiatu ginen kontrolatzen eta lasterketa gogortzen. Sprintean jadakigu treba asko indarragoa dela, baina aurretik ja saiatu genuen, azken malda gogorran. Jaitsieran eta helmugara arte, bera azkarragoa joan zen. Esan sprintea 5 kilometrokoa izan zen, ze ikusten duen hor 50 metro ala zehola eta ezin duen harrapatu, baina azkenean hasi gara.
eske oso indartsu sentitu nintzen lasterketa horretan, ez neukan bakarrik hanken indarrak lasterketa horretan, sentimenduekin jokatu nuen. Eta rekorrida oso ondo ezagutzen nuen, saiatu nintzen hainbat fugetan sartzen, baina berezik ikusi nuen gari zijoala fugan, esan nuen oso hartu behar nula. Klabea zen Hugo de la Caillen rueda, eta ez Elizako errepetxoan baizik eta hurrengo errepetxoan saiatu nintzen Hugoi segitzen, eta ia segitu nion, baina azkenengo 5 metrotan soltau zian, eta hori ikusi nuen karrera jute zala eta ez zentartu esan dia, baina bueno, denok den gomurrari begira eta ez zuten ezer egin. Lasterketa oso arraro izan zen, ihesaldi pila egon ziren. Egun hortan hasieratik ikusi dugu Samu oso indartu zela. Beraz, esan diogu pixka bat segatzea gordetzen, nahiz eta berak ataka asko emaiten zituen, eta azkenan lortu du bakarrik ateratzen oso indartu zelako, eta horrela irabazi du. Junior gehienak sub-23an ikusten egon ginela berbeiek zen mugimendute zituen da behin. Metako kilometro eskaz falta zela urpila juntzi zaiten, eta nekin batea beste 3-4 txirrindulari juntzian, tartian Maier. Biok lurra ero eginen da ezin izan genuen disputatu karrera. Karrera hasieratik euria eduki genuen, euria, kara guztien izan gehatu. Karrera guztien egin nuen kotxe tarten, sartu nahien, eta gero ja behin lortu nuen sartzea, altza nahi nintzen. Azkeneko kurban egin nuen gehiago arrezgatu nahi, ze enekan gogo berriz erortzeko orduan. Kurban ondo kolokatuta sartze banitzen esprinten hon bat itian ekala, eta hola izan zen ez, sartu nintzen 3. hola gutxi gora bera. Eta ja lehenengo bilak esprintatzen hasi zianean, eskubitik aurreatu nien eta eskubuk altxatzea lortu nuen. Gernikan lasterketa oso zaila izan zen, euriarekin eta zirkuitoa oso komplikatua zen kontrolatzeko, eta ihesaldi bat jun zen, talde guztia lan egin zuen ihesaldi hori harrapatzeko, baina oso zaila izan zen, asko sufritu genuen, eta gainera euriarekin pila erorketak egon ziren. Irabazteko helburua horrekin atera ginen,
eta ikusi ginen aurrean arain pixka bat justu ez igora, beraz kontrolatzen hasi ginen eta azkenean grupotxo bat iritsi zen Gernikan eta Sergiok berriz ere sprintean irabazi zuen. Urte izan dira Euskaldunak korritzen, lehendakarik korritzen, eta ja jakinda azkena izango zela, baitare amai juteko esan nion, kuadriako baitare antzeren, Liernin. Egia esan sentsazio oso txarrak ukintula karrera oso zehar, oso txarrak, nik uste portu guztietan geratu nintzela. Baina, gero ez dakit nondik anatean indarra hirugarren iteko. Nik meta pasatuta gero gaindikan enun sinisten hirugarren nola ez, azkenen hori, portu guztietan geratu nintzen. Bueno, de ikastelukoa bagenekien erasoa jo behar genuela eta oso urrutitik saiatu ginen, Kepa nirekin etorri zen eta oso lasterketa ona egin genuen biak batera. Erasora atera ginen, iesaldi handi bat joan ginen, agian 20 txirrindulari edo. Ekiponek hori erakusten do, ausar jokatzen duela eta erasora, eta etxeko bidek izan da oraindik ta gehiago. Ni esaldi bat egon zan, eta nahiko distantzia hartu zuen. Ganillotik esaten zieten, atxetik, Kepa eta beste norbait etortzen zela. Eta ni ez nuen ulertzen, ez zuten erreleborik pasatzen, eta ni kalentatu nintzen eta mendate iritsi zenan beti jo nuen eta beste txirrindulari batekin joan nintzen. Olaberrien saiatu ginen, Perikasekin aurrera egiten, iesaldia kontrolatu genuen, baina gero beste iesaldi bat egin zen eta hori ezinezkoa izan zen kontrolatzea. Perikas Agomez etorri zen atzetio Gabiria ja horretio, hor korte txiki bat intzan, nik aurrera jo non da ni aurretio ni jonez, ni botan itzen. Une oro bat zau da neon, indarrak iratzeren, eta harrapauzitenen ja izan zen estutu hortzak raiatzen nintzen betaino bigarren postori lortzeko. Quintanak egizan kiston pasare intziten, eta bakigu Quintana berak ez dela oso ona, eta orduan aprobetxau gendun nire baza hori azkar geisten gehala etxeko errepidetan. Azterketa oso gogorra izan zen, rekorridoagatik eta batez ere hasieratik iesalditan egoteagatik. Lehengo bueltan, bigarrenan, hirugarrenan eta holan denbora guztin. Oso gogotsu nengoen, garrastatxun ondo egiteko. Lasterketa oso loko izan zen. Kriston atakeak egon ziren, Gantzabal izaldean egon zen. Lehenengo buelta saiatu nintzen apurtu den, esan apurtu. Bigarren bueltan barriro saiatu nintzen, da bertan nintzen kortie, da karrera guzti aurrien,
Metan arte. Garrastatxun lehengoa sartu nintzen, eta goian 6. heldu nintzen, baina bueno, menos mal que no me pasó nadie más. Un behigotzen bandazo bat egon zen, eta niri tokatu zidan erorketa. Ez neukan mina, baina ikusi nuen lespuestera ondo ez joela, eta esan nion gaztari, oie gazta, hau ondo dau? Bai. Berriz ikusi genuen, oie, hau ondo dau? Bueno, igual ez, eta ja ikusi genuen puskota zegoela. Eta ikusi nuenean momentu hori aurrera botatzeko iesalditik aurrera joan nintzen, soilik etorri zen Oskar Bian nirekin. Jatan nil bere martxeta jarri zuen, banaka joan ginen hor jausten. Hasieratik esan zigun gaztak atento duteko lehenengo kilometrotatikan, altzazu pasa eta handik aurrea ja atento duteko esan zigun eta alex izan zen. Altzazu pasa eta ja iesaldi handi bat intzan. Espero genuen hasierako buelta baten lasterketa purtzea, hor piztinetako bueltan, eta adibili nintzen, sartu nintzen kortean, eta bakarrik aguantatzea izan zen. Azkarrena izatea mugimenduak aukeratuz. Ibañez bezalako korredore bat, oso ondo ibiltzea lasterketa hortan bai, gaina behientzako lasterketa hori oso importantia da, nik uste importantenetako bat, ekipoantzako eta behaiek azkenean dan ematea zian gure bai, taldeko bi eta gero nire kontra onda bilak, niretzako niretzako marroi basan azkenean da, egin genuen juten laga eta ni bestiak egin nintzen, betaino. Kurban sartu nintzen aurrena, eta inertzikin kurban atean nintzen kanpoaino, eta gero pixkanaka zuzen metaino jo nintzen, eta eskubitik utzi nituen 2 metro edola, baina frantsesak jauzien eta deskalifiko gintzaten. Askotan esaten moduen, talde txikitan ebasten dizen karrerak ez dire fuertenan aldera ebasten beti. Ailetzek partidu ateratzen horreri, bera paresan, inok bezpan espero bera atakie, oso ondo jolastu ban, momentu honin jo ban. Luis hor pinganillotik, venga, Ailetz, 10 metros, denbora guztin, 100 metroko hori iraundu zuen agian minutu bat.